Dakizuenez, martxoaren 8 inguruan beti aukeratzen da berdintasunarekin zerikusia daukon lelo bat. Momentu honetan edo kanpaina honetan azpimarratu gure izan dugu berdintasunak gizarte osorako duen garrantzia eta berdintasunak duen balio soziala azpimarratu nahi izan dugu. Gizarte osoari mesede egingo dion giza eskubide bat da, eta oraindik gure gizarteak ez du konkistatu giza eskubide hori. Beraz, lan asko egin beharko dugu lortzeko, eta gainera, planteatzen duguna da berdintasunak gure mundua antolatzeko beste era bat proposatzen dauela, eta horrekin gure gizartearen garapena lortuko dela. Adibidez, berdintasunaren bidetik, emakumeek naiz gizonak euren gaitasunak garatzeko aukera eukiko daudie, estereotipoak eta rolak albo batera utzita, eta, elkarlanean oinarritutako harremanak sortuko dira, eta bide horretik jarraian lortuko duguna da gizarte garatuagoa, kohesionatuagoa, batuagoa, eta beraz aberasgarriago bat, ezta. Horregatik esaten dugu berdintasuna gehiago dela, eta gizarte osoari mesede egingo dion eskubide bat dela, ez? Berdintasuna lortzen dugun neurrian, jakintza gehiago lortuko dugu, errespetu gehiago, ongizate gehiago eta demokrazia gehiago. Eta berdintasun hori lortzeko azpimarratu nahi duguna da denon lana beharrezkoa dela. Elkarlanean lan egin behar dugu, emakumeak, gizonak, elkarteak, alderdi politikoak, botere publikoak, eta martxoaren 8 ideietatik harago joatea, eta egun beretik bebai harago joatea. Izan bedi, eguneko ardatz bat, gure eguneko ekintzetan, benetako ardatz bat, zeren eta berdintasunak ekarriko dauena da gure gizartearen garapena eta onurak. Esan dozun modun, emakundek 25 urte darama lanean, eta 25 urte hauetan lorpen oso garrantzitsuak egon dira. Adibidez, hor dago 2005 urtean onartu zen legeak. Horrek adibidez, gure legebiltzarrean ordezkarien aldetik argazkia guztiz aldatu dau, ezta? 1988an 66 gizon bazeuden, eta 9 andra orain ordezkari horien aldetik, emakume eta gizon aldetik orekatuta dago presentzia hori, baina esan dozun modun oraindik asko eta asko dago egiteko, eta benetako berdintasuna lortzeko denon lana eta elkar lana beharrezkoa da. Alde batetik, lan izugarrizko lana egin beharko dugu, berdintasunaren aldeko egiturak, administrazio desberdinetan dauzen berdintasunaren aldeko egiturak indartzeko, lan izugarrizko lana egin beharko da emakumen alduntzean eta balioen aldaketan, gizarte sozial erantzukizuna lortzeko izugarrizko lana egin beharko da, eta indarkeri arlo horretan izugarrizko lana ere indarkeria ez emoteko. Argi dekogu indarkeria ezberdintasunaren adierazgarri latzena edo gogorrena dala, beraz berdintasunetik lan egin behar dugu indarkeri hori errotik gure ingurutik kentzeko nahi horregaz, ezta. Zentzu horretan, beharko da izugarrizko prebentzioa, horregatik planteatzen duguna da oso garrantzitsua dela heziketa, bai etxeetan, bai eskoletan, bai sozializazioan zerikusia daukien arlo desberdinen aldetik, eta beharko direbe bai segurtasun aldetik neurri egokiak
emakumeek ondo sentitzeko kasu horietan edo gure laguntza sentitzeko, baina indarkerian inguruan erantzun egoki bat emateko, indarkeriaren soluzioan edo laguntza eman aldaudien alde guztietan lan koordinatua behar dugu, eta horregatik berdintasunetik izugarrizko lana egin behar da, prebentzioa eta gero lan koordinatua denon artean.